Txantxariak, txantxariak, kaleko musikariak. Txantxariak, txantxariak, kaleko musikariak. Wow. Jo ikusten dute, Hungrian, Galizian, Brasilen, Ozeanian, bazter guztitan azaltzen da. Espainien vibrazioz funtzionatzen duten aerofonoak dira. Itxaskurkulua, adarra, hauek izango liake nolazpait oinarria edo jarri zutenak, ez? Abixatzeko erabiltzen zian, erabilpen ezberdin, giruak sortzeko. Hemen goian don dungtxen haure, Tibeten budistek ematen joten erabilpen hori omen da, ez? Hemengo argazki hontan, hau 20. mende erdialdea edo pixka lehenoztikan ateatakoa da, Benafarruan ehiztariek nola erabiltzen zuten, ez? Ikusten da argazkian. Usuak izatzea mendira iotzen zian eta abisuak emateko, uso bandada badatorrela edo holakon bat izan liteke, ez? Orduan, hots potentia ateatzen du. Azkenian, hau kono luze bada kiribilduta, eta horrek kono horiek hotsa handitu egiten dute, ez? Oso ongi. Jostailuke badaude, hau adibidez jolasteko omen da. Portugalen buztinakin egiten dutena. Bai. Oire gogoratu, berda? Soinutresnak jolasteko ere badia, ez? Haurtzaruan batez ere sinpliagoak edo erabiltzen dira. Mino geokultura batzutan adibidez, soinutresnak jotzia bea jolastia da, inglesa da ezagunena, ez? Hemengo zuzendaria da, batetikan Juan Mari Beltran. Referentzi bat, txalapartan munduan izan liteke referentzi bat. Oso interesgarria, Orkatz. Mila esker, asko ikasi dugu, eta etorriko gara berriz. Nahi zuten artegu hemen izango da. Oso ondo. Ezarka da. Bai. Bai. Ongi segi. Aio.
Zua maitzean, gauaren epelean, ilunaren arnasa, entzun isilean. Zua maitzean. Lotarako ordua iritsi da. Lo? Baina oso ilun dago. Bueno, Hori da, ba, iluntasuna behar dugu, ba, lo egiteko. Baina hainbeste iluntasun behar alda. zer duzu txantxibiri? Izututa altzaude. Bueno, iluntasunak beldurra ematen dit. Bueno, zu lasai, nik utziko dizut nire ondoan lo egiten. Eta gainera, nire argitxoa gau osoan utziko dut piztuta. Patagonen itxasontzi, Patagonen itxasontzian denak sartu, Patagonen itxasontzian denak sartu zuezik. Itxasontzi, Patagonen itxasontzi, Patagonen itxasontzi, Patagonen itxasontzian denak sartu, Patagonen itxasontzian denak sartu zuezik. Patagonen itxasontzi, Patagonen itxasontzi, Patagonen itxasontzi, Patagonen itxasontzi, Patagonen itxasontzian denak sartu, Patagonen itxasontzian denak sartu zuezik. Itxasontzi, Patagonen itxasontzi, Patagonen itxasontzian denak sartu, Patagonen itxasontzian denak sartu zuezik. Itxasontzi, Patagonen itxasontzi, Patagonen itxasontzi, Patagonen itxasontzi, Patagonen itxasontzian denak sartu, Patagonen itxasontzian denak sartu zuezik. Itxasontzi, Patagonen itxasontzi, Patagonen itxasontzian denak sartu, Patagonen itxasontzian denak sartu zuezik. Itxasontzi, Patagonen itxasontzi, Patagonen itxasontzi, Patagonen itxasontzi, Patagonen itxasontzian denak sartu, Patagonen itxasontzian denak sartu zuezik. Patagonen itxasontzian denak sartu, Patagonen itxasontzian denak sartu zuezik. Patagonen itxasontzi, Patagonen itxasontzi, Patagonen itxasontzi, Patagonen itxasontzi. Material honekin egin dezakegu kartulina bat, eba goma, bi klip, boligrafo bat, arkatza, errotulagailu beltz bat, guraizeak, kola, eta aria. Lehendabizi, 3 forma desberdin marraztuko ditugu kartulinan. Travel too far to reach for the golden shine, the evening star. But no matter where you are, you long for mama's food and daddy's car. Home is how the word is spelled. Gero forma hauek moztu egingo ditugu. No matter where you go, you'll always be apart. 1,000 miles and I'm home. Moztutako zati bakoitza, plantilla bezala erabiliko dugu eba gomaren gainean eta gauza bera egingo dugu. Maybe I'm old. Life here is gold. Take me back, say
Jarraian, moztutako 3 zatiak kolarekin elkartu egingo ditugu. Lehendabizi, zati zabalenari kola jarriko diogu eta borobila erdi-erdian jarriko diogu. Bukatzeko, bihotz forma duen zatiari ere kola emango diogu eta hori izango da arrainaren isatsa. Arantxa, Arantxa! Ai, zer duzu, txantxibiri? Ezin dut lorik egin? Txantxibiri. Badakizu zer egiten dudanik, ezin dudanean lorik egin. Ametsak irudikatzen ditut. Gauean, amestu nahi ditudan ametsak irudikatzen ditut. Ba hori egingo dut. Ametsak egiten dira guk lo hartzean. Ni lehenengo izan nintzen txakur bat. Ametsak? Ametsak. Lo egiten duzu. Ametsak. Buruan dauden gauza batzuk. Imaginazioa. Ametsetan, aldezu egin amets, mustro bat, zarela. Ametsak lo aldira egin esnatuak edo lo egiten duzunean. Pentsatzen dugunean. Ni pijamarekin. Ni pijamarekin. Hola, ni hola. Ni pijamarekin. Nik ere bai, baina batzutan beru handia dudanean kentzen dut pijamarekin. Bai. Etzan da? Ni bai. Ez. Nik ez. Nik ez, Ez. Nik ez. Ni bai. Nik batzutan. Ez. Den bai. Ez duzterekin horrein ez. Ni bai. Nire da hartza bat. Nire ez. Nik dauzkat bi. Nik batzutan bai. Bai. Ez. Bai. Ez. Itzalita. Nik argi txiki batekin piztuta. Argia piztuta kanpoan, zer beldurra daukat ilunari. Itzalita dela. Itzalita ezek telebistarekin hartzen dut. Batzutan nik piztuta ipuin bat irakurtzen diratenean. Itzalita? Piztuta. Itzalita. Itzalita. Zer piztuta ezin zure egin. Nire aitak bai. Niri ez. Ni bakar nire liburuarekin jageratzen ez luta. Batzutan, baina beti begiratzen ditugu filmak eta baina bakarrik ikastola ez dago. Iristen garenean berandu ez. Orain bere txanda. Ez. Niri batzutan kontatzen zidaten, baina orain ez. Txikitan kontatzen didate orain ez. Ni bakarrik lapurtzen dute nola da. Ipuin bat eta kontatzen dut ni bakarrik. Ez. Pilo bat. Niri batzutan. Nire gutxitan. Atzo ama kontatu zidan bat. Ez. Ni batzutan bai. Birritxe eta porrotxekoa.
Niri abesten zidaten kantu motz bat. Nahiko goraz. Nik ere ez. Eta txikiak ginen ezin gara gogoratu. Niri ez. Niri bai, baina ez du zaizkitenak. Txikitan uste du baietz. Ondoren, errotulagailu beltza hartu eta arraina margotuko dugu. Travel too far to reach for the golden shrine. Jarraian, klip bat hartu eta arrainari ahotik sartuko diogu. You long for mama's food and daddy's car. Home is how the word is spelled, and belonging is the feeling felt. No matter Ondoren, arizati bat hartuko dugu eta arkatzari lotuko diogu punta batetik. 1,000 miles and I'm home. Take me back rolling, I have friends to see. Maybe I'm old, life here is gold. Take me back safe, I have friends to see. Maybe I'm old. Beste puntan berriz, klipa lotuko diogu. Garrantzitsua izango da klipa pixka bat zabaltzea arrantza egin ahal izateko. Bueno, eta orain denak arrantzatzera. Arantxa. Ai, zer duzu? Ezin dut lorik egin. Ardia kontatu? Ea horrela lo egitea lortzen duzun? Bale, hori egingo dut. 1, 2, 3, 4, 5. Pospolinak aritzetan egoten dira. Xomorro txiki batzuen kontrako babesa dira. Garai batean, gure aiton amonek jolas asko egiten zituzten pospolinekin. Pospolinak ziba bezala erabili daitezke. Horretarako, txotxa bat sartu behar dugu. Euskal Herriko zenbait tokietan, halakoei txantxariak deitzen zieten. Dantza egiten dutelako.
pilota naiz, ta salto, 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 saltoka ari naiz. Ukitzen bazaitut, salto egintzazu. Ukitzen bazaitut, salto egintzazu. Ni ping-pong pilota naiz, ta salto, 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 saltoka ari naiz. Ukitzen bazaitut, salto egintzazu. Ukitzen bazaitut, salto egintzazu. Ni ping-pong pilota naiz, ta salto, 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 saltoka ari naiz. Ukitzen bazaitut, salto egintzazu. Ukitzen bazaitut, salto egintzazu. Ni ping-pong pilota naiz, ta salto, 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 saltoka ari naiz. Ukitzen bazaitut, salto egintzazu. Ukitzen bazaitut, salto egintzazu. Berreun eta 8, 209, 210, 211. Txantxibiri, isildu zaite. Ezin dut lorik egin. Tira. Hartu nire panpintxoa. Braulioren panpina da. Besarkatu eta beldur guztiak uxatuko dizkizu. Kaixo, Braulio. Hori egingo dut. Gaurkoan, sukaldean jolasean arituko gara. Eta gainera, jolasteko gailetak egingo ditugu. Gaietak. Hasteko, gurina eta azukrean astuko ditugu. Hementxe da. Eta azukrea. Nasi, nasi. Eta rautza noiz botako dugu? Oraintxe botako dugu, ezta? Bale. Bai. Eta ondo nahastuko dugu. Vale. Iragazkia pasako didazu mesedez? Hori. Vale. Eta orain, kakaoa eta irina botako ditugu, ados? Asko kostatzen zaio pasatzea, Bale, eta orain irina. Listo, ezta? Bai. Orain, dena ondo nahastu behar da, ezta? Bai, dena ondo nahastuko dugu eta gero bola bat egingo dugu. Eta orain, vainilla botako diogu, ezta? Bai, pixka bat botako diogu? Bale. Bale.
Bale. Orearekin bola bat egin dugu eta bi paperen artean sartu dugu. Eta orain, Oxane, arrabolarekin bola zabaltzen ari da. Hori da, Oxane. Bola oso ongi zabalduta dago eta orain, hozkailura eramango dugu ordu betez. Joango gara? Bai. Bale. Ara, txokolatezko bolita pila bat. Bai, txokolatezko bolatxoak dira eta hauek fitxen puntuak izango dira. Hau bai dela divertigarria. Orain, labean sartzea baino ez zaigu gelditzen. Zenbat gradutela sartu behar dira? Ba, 180 gradutara goitik eta betik berotuz. Nik uste 5 minutu nahikoa izango direla. Ederki da. Listo! Amaitu dugu! Orain, bi gauza egin ditzazkegu. Bat, galletakin jolastu eta bestea galletak jan. Egia da. Egunon, Antxon. Txantxibiri esnatuko dugu. Ez, gau txarra pasaduta orain atxeden hartzen ari da. Denok izaten ditugu beldurrak. Bai, niri armi-armek ematen didate beldurra. Eta uretan ere, beldurtzen naiz. Ba, niri elurrak ematen dit beldurra. Elur malur, naiz zure beldur. Eskilaretan egin beharreko jolasa da elur malur. Eskilaren goiko aldean jarritakoa elurraren andrea izango da. Elurraren andreak, geldi esandakoan, jolaskideetako bat aukeratu eta erronka bat egingo du berarekin. Harritxo bat ezkutatu eta asmatu egin beharko du. Asmatuz gero, aurrera jarraituko du. Bestela, hasierara itzuli beharko du.